Miren Josune Aristondo Kulturaforo diputatuarekin eta Jon Ortuzar Euskaldunako zuzendariarekin batera, Euskalduna Jauregiko gune berria bertatik bertara ezagutzen izan da aldo nagusia. Asteazken honetan bertan, maiatzaren 9an, infekzio gaixotasunen eta mikrobiologia klinikako Espainiako sozietatearen 16. biltzar nazionalak estreinatuko du gune berri hori. Eraikuntza lanak 2011ko uztailean hasi ziren, eta 9 hilabetetako denbora tarte errekorrean bete behar izan dira. 4 biltzar nagusi eta El Sol publizitateko komunikazioaren jaialdi Iberoamerikarra hartu ahal izateko, maiatzan eta ekainean izango baitira. Lanak irailean amaitzea aurrez ikusia da behin betiko. Euskalduna Jauregia handitzerakoan biltzar zentroaren prestazioak hobetzea izan da helburua. Eremu bat sortu da, 2200 metro kuadrokoa, gaur egungo erakusketa gunearekin lotua. Horren bestez, erakusketa eremua guztira, 4200 metro kuadrokoa izan daiteke. Erakusketa eremua askoz zabalagoa lortzeaz gainera, areto berri batekin da Jauregia handitzeko obretan. Guztira, 400 lagunentzako lekue izango du hitzaldietan eta antzoki moduan erabiltzen denean.